Javier Urtuzar, Elektro Alavesa Be Safe Zuia taldeko zuzendaria, denboraldia hasten, ja, karrera batzuk inditeu, ritmo hartzen hasi gea, zemuz dago taldea? Bueno, taldea ondo ikusten dut, gogotsu, ilusio handiz, talde txikia gara, baina bueno, esfortzuagaz da, habe jartzen da den gogoagaz, nahiko ondo ikusten dut, gazteak dire ondino, denak 23 urte zazpikoak, baina bueno, ez dakik gogori falta eta gaur zela moldatzen diren. Txikia zeate, baina iaz ja lortu zenuten Aiarabaik izenakin karrera bat irabaztea, lazka irabaztea, pixkanaka pausoak ematen, ez? Bai, hori da, purka-purke bagoaz aurrerantza. Aurton hori lortzea igual ez da oso horreza izangoz, oso talde gaztea dekogu, asko lehen urtekoak eta bigarren urtekoak. Eta bigarren urteko hau epeia ezin izan zuten asko korridu, así que bueno, gu saiatuko gara, dekogun dana moten, da ikusiko gu horrek ze emaitzek hartzen dauen. Hala ere, zuen helburu argi dago, txerrendulariak formatzea. Hori da, gure helburu hori da. Guk txerrendularizek formatu nahi duguz, beste talde batzutera pausua emateko, eta profesionaletara iritsi alba dire, asko hobeto. Pandemia garai honetan, pandemiak asko eragiten nahi dizue? Bai, asko. Ezin izen duguz adibidez entrenamendu asko egin taldean pretemporadan, konzentrazioa izen da oso motza, oso ez duguki konpainerismo hori, eta bueno, taldeak egin duguz, burbujak izateko, baina bueno, ikusiko gu denboraldi esan doan eta besan moldatzen diren hauek. Oier Aldama, Elektro Alavesako txerrendularia, laugarren urteko txerrendularia, 23 txerrendularia, denboraldia hasten, gogotsu imaginatzet, zer muz? Bai, denboraldia gogoz hasteko zain, eta bueno, lasterketako aurrera ateratzen diren, eta dana emoteko prest. Zer muz sentitzen zean, negu zail honen eta gero? Bueno, oindik ez gaude puntu honean, baina bueno, pizkanaka puntua hartzen goaz, eta lasterketak aurrera joan ahala, espero dugu dana ondo ateratzea. Laugarren urteko izan da, ja burua erakusten hasi barzea, ez? Bai, azken finean, laugarren urtean ja aurpegia eman behar dugu, eta bueno, ere taldean jende gazte asko dago, haiei erakustea, baina bueno, beti lehiakor mantenduz. Taldeak iaz lehenengo garaipena lortu zuen Erazka Onjulen Latorrarekin, aurten ustezu bigarrena edo hirugarrena lortzeko kapazak izango zeatela? Bueno, ez da inoiz erraza, baina horregatik borrokatu egin behar dugu, saiatu egin behar gara, garaipenak lortzen, eta bestela, behintzat aurpegia moten lortu behar dugu, ez? Eskerrik asko eta sortean. Eskerrik asko.